Egia da, txapelketako lehenengo partidua beti zailena izateala, azkenian aurkaria azpitik dator, partidua jogatuta, rodatuta, eta egia esan eneka nolako perspektiba positiboik, iruditzen zait Xabire bere mailatik berandu zala eta horrek lagundu intzulanik partido boroilu bat itea, eta hemendik aurrea esan deten bezala baina arte aldiro eman behar da maila hemen, iruditzen zait aurten Barnetxea eta Juanenea diala bi aurkari gorrenak, eta naiz 4 puntu eskuratu berdin jarraitu biet, konfiatu gabe, eta partiduk aurretatziak aten. Larun bat hontan Juanenea eta Barnetxean arteko partidua oso potentia ikustet, egia esan oso atento naiz partidu horta, iruditzen zaitelako txapelketa hontako bi aurkari gorrenak elkarren kontra atxuko jala. Bilak iruditzait oso momentu honian daudela, eta nik lehenengo jardunaldia irabazita partidu hortako irabazlean kontra jokatzia tokatuko zaitenez, oso argi hon biharkoa nundi jotzeuen da ze mailatan dauen ikusteko. Nik uste txapelketa hau zerran azaldu beharko banu oso erresa dela, ez? Pelotari guztik irazien egun txapelketa da. Nik uste hemen neurtzeala zein dan pelotari kompletona, eta hori kontutan eukita ilusioa maksimua da. Aurten gaina iruditzen zait denak berezi prepatu deula. Ni urte hasieratik nihua irailako 27ko final hortan egon nahi izate horrekin. Baina baita ere kontuatzea exigentia dela, pila bete izango ja konpetitzen egun horta iristia lortu ezkio, eta asko zaindu biharkoa, saiatuko gea maila mantentzen, da suerte pixkatekin berriz final hortan sartu eta errepikatziak hau finaloi.